zu, ez da? Ze gaur txitxiburdutzi dikogu gaubian, Hombre, txarri terdinek ekarri doaz, eta beste erdile bere etxean dau berbarozu, Bueno, ez izan exageratua, zer ukatzen godoku zumeak ez da bere, Enpatxa, eta kalterik honek eliain. Ose honek, labela dikia honek, labela. Itxure gozoa deki. Zelako labea eta zeden montre. Ez da bat txitxiburdun zeitzeko. Ordu erdi baino gehiago darute zor palotxuek eitzen txitxiburduntzireko, Eta paluen handiko zu? Ioniko dako. Ioniko. Berakin behar dauela eta berakin behar dauela, lasterreko ekarriko txuz. Baina, a ber, zue? Zu ezara mantenimentukoela? A ber, danain bidoni. Bueno, badadino. Bueno, Andra, ez azarratu, Ez azarratu. Neure gizonari gehitukotzen. Bai. Gauza asko iten ez daki, baina zue nahiko ondo iten deu. Oso ondo? Ona etorri bersara, oneri umiari, txitxiburruntzi eiteko zueiten. Ona baino ondora! Ona! Ez dakit ibildurra dekot. Ona, zamai baina! Jo, zaila epinigazte zua, Maritxu. Egurre falta. Egurre falta. Laguntze diria? Ez, tabe. Ez. Zentako ditu nagoa. Kotxe, si, Marietxu. Poritxori. Hala. Prest? Honetiz gizonak, honek. Zeintxu? Zuelako gizonak. Prest? Da zuzua ba! Sí, Azkarra, Hemen egiteko txorizok Txoizok egin zala. Betxe txoizok harriko ze, Ederto txoizok egiteko. Txoizok nundoz ba? Hori ba, eta palutzuen bileioa bergara beka. Bai, erduze, Joniko ez da gertuten. Bueno, zure ardura izena, A ver. Hala, biztu.
Noberako gaur, hor. Ze ondo egin dozuen. Eta zue behar dugu gure dantza egiteko. Epoita eta Venga, oso ondo dakite jantzan, Ze ondo. Kontuz, derribarik. Berotasune emon behar de baka. Bueno, orain borobila emaneko gara. Bakontza beran bikotea. Jasuaren inguruan. Oso ondo. Nor dago bikote bari? Bikotea? Venga.
Bueno, ikusi dozu, nahiko ondoa doala gauzie, a ber, igual ez daudana egon behar den moduen, ulertuten dut. Baina, zikera, nivela humeana da, bueno, eta musikoena, fenomeno. A ber, baina datorren urterako gauze batzuk konpondun beharko direz. Beste modu betera. Bueno, janaria da primerakoa, alboko baserrikoa de label, eta además apuntako direz, ekologiko taldera apuntako direz, osea, fíjate que calidadea dekona, Bai, baina hori dana ondo dago. Baina bestari eskasa izan da. A ber, baina instalazioa bere bakizu konpontzen ditugula, eta inguru natural batean gauzta, importanteana. Umiek musikaz gozatzea da, Hori bai, eta benetan, ni ona etorri naz, klaseak zelan emoten diren ikusten. Neuri gogoratzuteko nire bizitzakoak. Baki, hori tranquil. Ontsa ikusko dozu. Ontsa ingo dabe kriston klasea. Egon, aditzu. Elegante, oso ondo gota. Bai. Eta gure inspektora oso posilloango da. Hau ikusite? Bueno, ez da izena inungo gorrazkenean, Bueno, eskerrak. Baina bakizue, problema badekogu. Gurasoak hemen dauz, jaialdean ziabar da, eta gu orkezleri gabe gauz. Andreño, ni izango naiz aurkeztea. Mari Jose, ake oso ondo egiten dut. Mari Jose, esan ba, Mari Jose. Benetan flipe bingo dubela inspektora horrek zugaz, aurkezlea bazara. Bueno, baina, ez te behintzartu aukeri eman behar dako. Aukeria bai, baina ez dakizu zer egiteko kapazadan. Bai, ontzeko gotzunik aukeria. A ber, Mikrofonoak ikot, eta oso dotore jantziko naz, Mari Jose. Eta denak lotuko diez, harritxuta. a ber, Joniko, mesedez lasaitu ba. Eta ena zela Mari Jose, de Montre, harritxuta zela. Ai, urduri jartzen nauzeia, Bai, Maritxu da, Maritxu. Ia ba, froga bat ingo dugu edo zer, Vale. Bai, froga. Aizue, jende San Gentleman, abesti bat egingo dugu, eta denak abestuko dugu, bai? Presan zaudete! Presan zaudete!
bi, hiru, lau, bat, hiru, lau. Ba, ja. Bueno, eskerrik asko dan hori etortegaitik. Txalo bero bat, osta bere, kontaktoko ikaslei, zuen seme-alabei. Beste txalo bero bat, Mungiako Musika Eskolako klaustroari, hemen dekoguz. Benetan, munduko nenak gutzat. Eta txalo bero bat eta eskerrak bero bai, mae, Mungiko Antzerkizari elkarteari, osta bere lortu dugu zuokaz placer bat izatea lan eitea. Urte askotarako ia bada. Muchas gracias por todo. Espero que sea de vuestro agrado. Y bueno, por no repetir, un fuerte aplauso a los niños, a los músicos, a los actores y actrices de MAE.
y esperemos que el año que viene pues lo hagamos parecido, si se puede mejor. Eskerrik asko.